Otsaila da, martxoa hemen bertan dugu, eta zoritxarrez, ohitura bihurtzen ari den bezala Durangok ez du aurrekonturik. Aurrekontuen zirriborra aurkeztu ere ez da egin. Berezko larritasuna badu honek, herritarrengandik hurbilen dagoen administrazioa den udal batek, urtea hasi eta bere jarduera ekonomikoa garatzeko oinarrizko erremintarik ez martxan, are larriagotzat jortzen du udal gobernu taldea, baliozko aurrekontuen zirriborrik aurkeztu ez izana, urtearen 3. hilea hastear dagoen honetan. Etorkizuneko Durango diseinatzeko momentu klabe baten aurrean gaude, eta urtero oinarritzen diren aurrekontuetan arek bere isla eduki bidau. Kulturetxe eta gaztegune gabeko 30 biztanledun herri honetan, non herritarren 10% gora langabezian dauden, alokairu soziala udaletik ez den sekula bultzatu eta hainbat eraikin publiko, erabilera publiko barik dauden, adibidez San Agustin, Korreos, Muruta, Torre, beharrezkoa da politika publikoak diruz hornituko dituen aurrekontuek herritarrekin batera diseinatzea. Baina parte hartze prozesu baten alde gaudenok, argi daukagu hau ez dela informazioa jasotzeko gune batekin egiten. Parte hartzearen eskutik erabaki ahalmena etorri behar da. Bestela, aurpegia zuritzeko besterik ez du balio. Durangon bada aukerarik prozesu hau zabaltzeko. Lehen pausoak emanak dira parte hartuz eginiko txostenarekin. 2011ko ekainean aurkeztu zena. Pasaden ekainetik behin baino ez da landu gai hau komisioaren batean. Beraz, argi ikusten da herritarren parte hartzeak ez duela lekurik udal gobernu taldearen agendan. Hasieran aipatu ditugun plazaratu beharreko gogoetak argi geratu izana espero dugu. Lehenengo eta behin, irmoki salatzea, oraindik aurrekonturik ez izatea Durangon. Eta oraindik larriagoa dana, aurrekontuen zirriborrorik ere aurkeztu ez digutela. Bigarrenik, gardentasuna bilatze aldera, Durangoko udalak parte hartzearen inguruan aurrera pausu nabarmenak eman behar dituela eta besteak beste herriak landutako aurrekontu parte hartzaileak garatu behar dituela. Espero dugu, hau behintzat, datorren urterako martxan egotea. Beste behin ere, martxorako ekarri behar dizkigute aurrekontuak, badaukatelako nahikoa denbora.